Suerte, Kaixo. Kaixo. Bueno, zer iruditzen zaizu 2014ean Nafarroan ez ezagutzen izatea? Pues ongi dizu zait, beharrezkoa delako. Bai, gurentzat, diru ateratzeko eta aurrera jarraitzeko. Eta zergatik da hain importantea ikastola honetarako Nafarroan izan? Pues esan dudan bezala aurrera jarraitzeko bez dirua behar dugu. Zoritxarrez ez dugu dirurik ondo ateratzeko gauzak, proiektu ikastola aurrera eramateko eta oinez beharrezkoa da gurentzat. Eta zer da hain gustatzen zaizun da Nafarroan izatik? Harremanak egin ditugun jende artean. Beti hona da. Bai. Eta zer da prestaketan denbora gehien eskatzen duena? Komisio bakoitzeari berena dauka eta komisio bakoitzean lana ezberdina daukate eta nik uste dugu komisio guztientzako lan handiena da baino seguna prestatzea. Eta zer musika jarriko dugu bideoklipan? Ska bota da. Eta zer talde joko du Nafarroan izan? Nafarroan egunerantzako ez ditugu oraindik nada finkua, baina orain momentu honetan gaur egun etxe egiten gara talde ezberdinarekin San Ferminerako galtzea. Eta adibidez zeintzuk, zein talde? Zopilotez, badago ere Altzatu, Olpatu, eta beste batzuk, baina orain itxi gabe daude eta ezin dugu aipatzen gauzak. Bueno, bai, honekin bukatu dugu.